Mari jaia Errautsetan erreta amaitu dira Bilboko jaiak. 9 egunen ostean bart iluntzan amaitu dira 2 urte luzez itxarondako 52. Bilboko jaiak. Aurtengo arte nagusiaren pregoilari Itziar Lazkano eta txupinera Iratxe Palacios lagun zituela esan di agur Mari jaiak festei. Hoi bezala Mari jaiari su eman diote ekitaldian eta Errautsen artean desagertu da urrengo urtera arte. Aurreko aldietan bezala doinu dorreak jarri dituzte ibilbidearen bi aldeetan ekitaldi nagusia jarraitzeko parada izateko denek, hala agur Mari jaia abestean konpartsa guztiek harriak itzali dituzte. Arratsaldeon guztioi eraso ugari izan dira azken egunotan Bilbo hirian jaiak hasi eta 2 egunera 7 ziztada kasu salatu ziren, eren egun ere ziztada salaketa bat jaso zuen poliziak eta sexu eraso bat ikertzen jarraitzen du. Ordean, bart zabaldutako datuen arabera 15 sexu eraso salatu dira aste nagusiak iraunduen bitartean. Eraso horiek gaitzesteko 100 lagun bildu ziren larunbat arratsaldean Arriaga antzokiaren parean egin zuten eraso matxisten aurkako gizakatean. Bilboko konpartxek antolatu zuten eta ozen egin zuten oihu sexu erasoen aurka. Bestaldetik guztira 1309 delitu salatu dituzte Bilboko aste nagusian, 2019an baino 1,1 delitu gehiago, horietatik 1,73 lapurreta delituak izan direlarik. Datu hori jarri die arreta eguneroko prentsaurrekoetan Juan Maria Aburto Bilboko alkateak bereziki, orokorrean alere festen balorazio positiboa egin du entzun. Balantzea oso positiboa izan da, jai giro izugarria batean, historikoa izango nuke. Gaur amaitzen dugu 2022ko aste nagusia. 1.600.000 parte hartzaile baino gehiagorekin. Inoiz baino gehiago. Aurtengo edizioaren inpaktu ekonomikoa 110 milioi eurokoa izango da eta 1.700 lanpostu sortuko dire. Nire eskerri beroenak aste nagusia jaiak posible egin duten guztioi. Pasa dira dagoeneko Euskal Herriko hiriburuetako festa nagusiak, askorentzat oporrak iragan diren bezalaxe, bestak beste urte politikoari ekin diote da zenbait alderdi politikok, tartean Euskal Herria Bilduk. Izan ere koalizio sobiranistaren zuzendaritzak Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusia buru izanik gaur egin du udako oporren osteko lehenbiziko bilera. Azaldu dutenez, Ukrainako gerrak eta krisi energetikoak gaur egun bizi duten egoera sozioekonomiko zaila eta hainbat sektoretatik iragartzen ari den negu gogorra aztertzeko egin dute batzarra Donostian. Klase politikoak, elite politiko eta ekonomikoak esaten digute udazken oso gogorra. Eta udazken gogor batetarako prestatuak izan behar dugula buruak eta ekonomiak. Baina inork ez ditu esaten horren arrazoiak zeintzu diran. Hobeki esan da. Guk Rusiak egindako inbasioaren aurka beti mantendu dugu posizio garbi bat. Beran egin nahi dena da, udazken oso gogorra dator, zuek pairatuko duzue gogortasun hori, eta horre badu arduradun bat Putin izena daukana. Eta guk ez gaude ados azterketa horrekin. Eta horregatik ez dugu marko politiko eta ideologiko hori nolabait ere erosten, eta ez are gutxiago defendatzen. Euskal Herria Bilduren mahai politikoaren bilera, Pedro Sánchezen gobernuaren energia aurrezteko neurriei buruzko errege lege dekretuaren alde diputatuen kongresuan bozkatu eta egun gutxira egin dute. Gipuzkoako hiriburuan ere lehen gobernu kontseilua egiteko bezperan egin dute bilera hori. Izan ere, asteartean urtero bezala, Miramar Jauregiak Eusko Jaurlaritzako sailburu guztiak bilduko ditu. Iñigo Urkullu lehendakaria izango da Eusko Jaurlaritzaren lehenengo bilera osoaren buru, goizeko 10:00 aurrera, inflazio handiak eta krisi energetikoak markatutako une ekonomiko betean. Bileraren ondoren Urkulluk prentsaurrekoa eskainiko du eta ostean behin Eusko Jaurlaritzak urte politikoaren hasiera ezarrita, Eusko Legebiltzarrak irailaren 22an egingo du politika orokorreko osoko bilkura.
Bada Eusko Jaurlaritza eta krisi energetikoa aipatuta beste kontu bat, gizarte larrialdietarako laguntzetako 3,5 milioi euro gehiago jarriko ditu Lakuako gobernuak. Udazkenan eta neguan ezegonkortasun energetikoa egongo dela ikusita, Eusko Jaurlaritzak erabaki du gizarte larrialdietarako laguntzetarako 2022. Urteko aurrekontua handitzea. 3,5 milioi euro gehiago izango dira, urte osoko diru saia 45 milioi eurora handituko dutenak. Hortik urtero, 4,5 milioi joaten dira Jaurlaritzak adjudikatutako gizarte larrialdiko laguntzak nahikoa ez, eta euren baliabideetatik dirua jartzen duten udaletara. Gizarte larrialdietarako laguntzen baldintza bat ere aldatu du Eusko Jaurlaritzako Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketarako sailak. Laguntza horietatik energia gastuengatik familiek jaso dezaketen gehieneko kopurua 900 eurotik 1.500 eurora handituko baita. Ordea Eustaten uztaileko turismo datuen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan turismoak 4,2 egin du gora 2019ko aldi berarekin alderatuta. Nabarmentzekoa da Araban 22,3 igo direla, sarrerak hoteletan eta baita landa ostatuetan ere. Cristina González Arabako Foru Aldundiko turismo diputatuaren arabera, lurraldeko turismoa berreskuratzen ari da eta aldi berean bertako hainbat ekitaldi. Los datos de entradas y pernoctaciones del mes de julio confirman que 2022 va a ser el año de la recuperación para el sector turístico de Álava después de 2 años muy complicados. 2 elementos son claves en esta evolución: la recuperación de eventos culturales, deportivos y festivos y el incremento del turismo extranjero, que representa ya más del 25%. Gaizaldatuta eta lerroburuekin jarraiki, Pablo González euskal kazetariak 6 hilabete egin ditu preso eta inkomunikatuta, joan den otsailaren 28an Polonia eta Ukraina arteko mugan atxilotu zutenetik. Ordutik inkomunikazio egoeran dute eta ez du abokatuarekin eta familiarekin hitz egiterik izan. Poloniako barne segurtasunerako agentziak Errusian espio izatea egotzi dio kazetariari. Gonzalo Boye Pablo Gonzálezen abokatuak aste honetan ziurtatu duenez, Poloniak kazetariaren behin-behineko espetxealdia luzatzen jarraitzen du, ez duelako frogarik mahai gainean. Halaber, Boyek gogor kritikatu du Polonia, defendatuz bere jarrera ez dela herrialdi demokratiko batek jarraitu beharrekoa, eta herrialdeak Europar Batasunaren oinarrizko eskubideen gutuna urratzen duela. Bestalde, Oiana Goirena atxilotuaren emazteak Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentari eskatu dio, bitartekoa izateko kazetariak bidezko epaiketa eta defentsa izan dezan beti ere haren eskubideak errespetatuz. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan Realak eta Alavesek jokatuko dute Euskal Herriak Kopako finala. Hala, final berria izango du Euskal Herriak Kopak bere 12. edizioan. Alavesek 2. aldiz jarraian jokatuko du, baina iaz Atletiken kontra galdu ondoren. Oraingoan gainontzeko final guztiak lehiatu dituen Reala izango du aurrean. Denboraldiko lehen derbi handiak ekarri ditu azken igandeak eta emaitzek iragarri duten datorren igandean Azkoiten jokatzekoa den finala. 2. izango da Gasteiztarrentzat eta 11. txapela 3 aldiz jantzi duen talde donostiarrarentzat. Lerroburuak horrela direla, heldu 10 egun jarraian eguneko argazkiari Marijaia Errautsetan erreta amaitu dituzte bart Bilboko jaiak. Ibai zabal bera, suaren bila besoak zabali. Ibai zabal bera, bazoaz dantzan agur-agur Marijaia. Balantzea oso positiboa izan da, jai giro izugarria batean, historikoa izango nuke. 1.600.000 parte hartzaile baino gehiagorekin, inoiz baino gehiago. Beste alde batetik, datu oso interesgarria hiriarentzat, sektore guztientzat eta langileentzat. Aurtengo edizioaren inpaktu ekonomikoa 110 milioi eurokoa izango da, eta 1.700 lanpostu sortuko dire. Bilbon eta kaleak lertu egin dira.
Aurretik aipatugu legez, Agur Marijaia bestean konpartsa guztiek harriak itzali dituzte hurrengo urtera arte. Hala gaur, astelenarekin txosnen desmuntatzari ekin diote gehienek eta gaurko egunean areatza inguruek bestelako irudia hartu dute. Bada bertan direnen testigantzak jasotzera hurbildu da Hamaika Telebistako lantaldea. Bederatzi egunen ostean, 2022ko aste nagusia amaitutzat eman zen igandean, 2 urteko etenaren ostean berriro ere bueltan izan zen eta astero honetan konpartzen desmontajea hasi da. Bederatzi egun lehenago hasi zen konpartzakidentzat aste nagusia eta 3 egun gehiago luzatuko da eurentzat. Aste nagusia egoera horrela Hamaika Telebista hemen areatza inguruan ibili da, izan ere areatzak bestelako irudi bat hartu du. Hasi ginen montatzen 10 egun lehenago, eta orain 3 egunetan desmontatu behar dugu 10 egunetan egindakoa, baina lortuko dugu, nik uste. Ez, ondino falta da. Gu lehenengo 40 urtetan egun bakar batean egiten genuen desmontaje dana, eta oso nekagarria da, orduan azkenengo aste nagusian, edo aurrekoan ez dugu gogoratzen, martitzen erako zer usten dugu, baina gitxi, benetan gitxi. Oso azkar joaten gara normalean, orduan, ia bukatuta dago. Ez guretzako beste 3 egun falta dira, gaur aste arte eta aste azken. Beraz, guretzako oraindik jaiak ez dira amaitu. Kostata, hori taldea nahiko dispertsoa zegoen, berriro indarrak hartu, deialdi asko egin genituen kanpo alderantz jendea batzeko, eta lortu dugu, eta behintzat aurrera eraman dugu, eta orain nakatuta noski, baina posik. Baloratzen dugu, jende pilo bat pasatu da hemendik, jendea oso gogotsu zegoen 2 urte pasata gero berriro ere jaiak disfrutatzeko, eta egia esan valorazioa oso positiboa. Estamos encantadísimos, ha venido muchísima gente. Yo creo que nos hemos portado bastante mejor que años atrás, lo hemos pasado muy bien, hemos disfrutado todos juntos y estamos emocionadísimos, por supuesto. Era guztietako kontuak eduki ditugu, hemengo zutea azkenengoa, eta lehenengo aldiz, kontzertua Domekan arrastien egin gendun, erasoen kontua da larriena, eta hori bukatzen ez den artean ezin izango dugu inoiz esan, igual beste leku batzuetan esaten duten moduan, balantze positibo, hori kontuan hartuta ezin da inoiz positiboa izan, edo guztiz positiboa. Hori horretaz aparte oso positiboa. Hombre, 15, 20 berdin duzen badiren bat den heinean negatibotzat baloratzen da. Bai, aurten izan da, denetarik egon da, lapurketak, gure konpartza barruan ere lapurketak egon dira, egon dira ere bileteekin eta arazo pilo bat, bilete faltzu asko antzeman ditugu, beste konpartzaren baten saiatu izan dira lapurtzen ere, denetarik egon da, eta bat dagoen bitartean ezin da positibotzat baloratu. Egoerak aurrera hobera egiten ez badu, baloratu beharko dugu, datorren urtera begira, ze protokolo jarraitu beharko dugun. Guk gure partetik, bai mugimendu feministatik, bai Bilbo konpartzen partetik, lanean jarraitzen dugu hau erradikalizatzeko alden heinean. Gizartearen momentua da, individualismoa oso areagaututa dago, beldurra zegoen, taldeak banatzen direnean gero batzutan ematen du zailagoa dela, hori bentsat hori ikusi dugu, baina aldi berean kanpotik jende asko jaso dugu gauzak sortzeko eta elkarrekin egiteko gura zuen jendeak. Ez dakit sortea deitu edo aurre lanketa handi auki dugun, baina jende berria sartu da, nahiko implikatuta, ikusiko da datozen urtetan zelako jarraipean duen honek, baina nahiko positiboa da, oso pozik gaude, 2 urte hauenetako paroian gu ez garelako geldi egon, jarraitu dugulako biltzen eta jendea saretzen eta erakartzen gugana. Bilboko festen bueltakoak alde batera utzita, Eustaten datuen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan turismoak gora egin du eta pandemia aurreko zifrak gainditu ditu. Araban balorazio oso baikorra egin dute erakundeek, izan ere abuztuaren datuei begira, aurre ikusten dute hazkundeak jarraitu egingo duela.
Uda honetan Araban turismoak gora egin du, lurraldeen etorrerek igoera nabarmena izan dute. Era berean, hotelen eta landa ostatuen okupazioak gorantz egin du azken hilabetetan. Eustatek uztaileko turismoaren datuak argitaratu ditu eta pandemia aurreko zifrak gainditu dira. Araban uztailean 122,3 sarrera gehiago izan dira. Kanpoko bizitarien etorrerak 108,1 gora egin du. Estatuko turisten sarrerek berriz 111,2 jaitsiera izan du. Hiriburuari dagokionez, Gasteizek 147,3 hazkundea izan du. Los datos de entradas y pernoctaciones del mes de julio confirman que 2022 va a ser el año de la recuperación para el sector turístico de Álava después de 2 años muy complicados. Dos elementos son claves en esta evolución: la recuperación de eventos culturales, deportivos y festivos y el incremento del turismo extranjero, que representa ya más del 25%. Horrekin batera, hotelek eta landa ostatuek ere pandemia aurreko okupazio mailak gainditu dituzte uztailean. Landa ostatuei dagokienez, balorazio oso baikorra egiten dute Nekatur elkartetik. Nabarmentzen dute Araban gorakada dezente egon dela. Arabako lurraldean gorakada desentea 11% ez. Hor bai ikusi dugu pandemia geroz, bai dagoela jende bat nahiago duela herri turistikoetara jo beharrean uda garai honetan, beste herri txiki edo lasaiago eta pertsona multzotatik urrunago dauden kokapenak aukeratzerako orduan, ez? Eta hor bai ikusten dugu hori izan daitekela Arabako gorakadaren arrazoietako bat. Abuztura begira balorazio positiboa egiten dute, momentuz lurraldean 169ko okupazioa dute. Ostera azpiegiturei dagokienez, oraindik zehazteke dago Nafarroako abiadura handiko trena eta Euskal Herrikoa non lotuko dituzten. EAJak Ezkio itsasoaren aldeko apustu garbia egin du eta duela gutxi arte PSNek eta UPNek babestu egin dute. Oraindik denbora falta da eta printzipioz makina astunak abiadura handiko trenaren konexio hori hasteko, dena den erabaki hartzeko ordua iriste arte. Udanarro lankideak azalduko digu sakonago. Abiadura handiko trenaren lanak atzerapenekin baldin badira ere aurrerantz doaz Euskal Herrian. Aipatzekoa da 2006an duela 16 urte ekin zietela proiektu honen lanei, eta denbora horretan ingurumen legeria eta araudia aldatu egin dira. Gauzak ondo 2027ko espero da lanak guztiz amaitzea. Euskaliaren eta Nafarroako HTaren arteko lotunari dagokionez ordea desadostasunak azalean daude, oraindik zehazteko baitago. Bi aukera dituzten mahai gainean, Ezkioko lotura eta Gasteizkoa. Bi aukeren arteko lehia gainera politikoa da. EAJ Ezkio itsaso aukeraren aldeko defendatzaile nagusia da. Honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bietan garestiena. Aurrekontua 1.700 milioi eurotik gorakoa izango zela aurreikusten zen hasiera batean. Baina horren kostua gainera handitu egingo litzateke HTak Aralarko mendigunari aurre egin behar diolako. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatzea da, gutxi gorabehera lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. EAJko iturriek diotenez ingurumen eragina txikiagoa da 21 kilometro tunel horiei esker, eta gainkostua ez aukera hori bertan behera uzteko argudioa. Ezkioko aukera gaineratu dutenez lotura hobea ekarriko lioke Nafarroari iparralderako eta Frantziako estaturako, eta saturazio arazoa saihestuko lituzkete, Iruña eta Gasteiz lotuko balituzte sortuko liratekenak. Altsasu Gasteiz aukerak berriz azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Sakanari eta lautadari eragingo die oztopo natural eta sozial gisa, bertako biztanleek lurraldearekin duten harremana modu garrantzitsuan aldatuz. Itxuraz bai Gasteizko parlamentuak eta bai Iruñekoak lehentasuna dute Ezkiorekiko, eta abiadura handiko trena sakana osoa zeharkatuz eta lauta zeharkatuz eramata berriz Madrilgo gobernuak hartutako erabakia da. Maria Txibite presidentari dagokionez abiadura handiko trenaren trazadua Euskaliarekin nolabait lotzarekin konformatzen da. Garrantzitsuena abiadura handiko trena Nafarrora iristea dela argudiatuz.
Dena den badago hirugarren aukera bat ere, EH Bilduk eta ekologistek partekatzen dutena, egungo trazadura egokitzea. Ministerioak eta Europak berak ere utzi diote aukera horri noizbait, merkeena da eta ingurumenaren gaineko eragina minimizatu egingo litzateke. Printzipioz oraindik denbora falta da makina astunak HTaren konexio hori hasteko. Dena den Ezkio, Gasteiz edota egungo trazadura egokitzeko erabakia hartzeko ordua heltzear da. Eta ingurumenari helduz Jaurlaritza Mutrikuko portuan egitear den proiektu bat gelditzeko Danborzaleak deituriko ekimena sortu dute elkarretaratze bat egin dute iragan asteburuan. Proiektu horren aurrean planto egiten dutela adierazteko ildo horretan erreferendum bat egin dezatela eskatu dute adi. 2021 20 urte bete ziren Mutrikuko portu berriaren plan zuzentzailea onartu zenetik. Plan horren helburu nagusia portuaren sarreraren eta irteeraren segurtasuna bermatzea zen, eta horri beste 7 jarduera gehitu zitzaizkion. Horietatik kirol portua izan da garapen handiena izan duena. Plan zuzentzaile horretatik zetorren babeskaia etzen amaitu, eta 2 hamarkadaren ondoren Eusko Jaurlaritzak fitxa bat mugitu zuen Europako Next Generation funtsetan sartzeko. Portuen zuzendaritzak joan den maiatzean esleitu zizkion FCC enpresari Mutrikuko portuko babesdika beste 100 metro luzatzeko lanak. Obraren kostua 15 milioi euro ingurukoa izango da, eta lanak udazkenean amaitzea espero da iraian berrekinez. Testuinguru honetan proiektu hori geldiarazteko asmoz bildu eta antolatu dira hainbat herritar, eta Danborzaleak ekimena sortu dute proiektu horren aurrean planto egiten dutela adierazi eta Eusko Jaurlaritzari Mutrikuko herriari hitza eman diezaiola eskatzeko. Iragan larun batean bildu ziren Mutrikuko hondartzan dikea bai edo ez erreferenduma orain lelopean. Barte Guardian itzordua emana zuen Imanol Espinazo artistak Santiagoko mugan dagoen oinezkoentzako zubian Europar funtsekin arramoldatutako abenida zubia itxita dago aspalditik frantses poliziak esiak ezarri zituenetik pandemiaren garaian zehazki. Mugek egiten duten kaltea salatzea du helburu hain zuzen bidegurutzea performanceak. Hala, Melillatik Hendaiara datozen migratzaileek pairatzen duten sufrimendua agerian jarri nahi du artistak hain zuzen ere frantses poliziak gau eta egunez zelatatzen duen mugan, 112 metroko luzera duen zubian aurrera eta atzera ibiliko da Espinazo beltzez jantzitan, eta isil-isilik oinez ibiliko da aste bat iraun behar lukeen ekimena burutu arte. Melilla eta Hendaia arteko distantzia 1089 kilometro egiteko finkatu du erronka. Hori da, ideia da 1089 kilometroak Melillatik Hendaiara, juste gure esia, hemen gaude, gure esia, eta ideia da ibiltzera, isiltasunean, aste osoa, eta gonbidatu jendeari etortzea, bakarrik ezin dugu egin denak kilometroak, hasi que jendea etortze direnean, bere kilometroak, guk kopuru bat egingo dugu, eta egingo dugu martxa batean denak elkarrekin. Joan den ostialean Frantziar polizia Urruñako elizan sartu zen, bertan aterpea bilatu zuen pertsona migranteen talde bat atxilotzera, haietariko 10 bat inguru eraman zituzten operazioa bertatik bertara segitu zuten, hainbat lekukok azaldu zutenez lekuko horietako bat herriko etxera hurbildu zen, gertatutakoaren berri emateko operazioa salatu dute egunotan 10 herritarrek. Operazioak kezka bizia sortu du Urruñan eta baita Hego Lapurdin ere Hego Euskal Herriarekiko muga hurbilizanik iraganean ere etorkinak atxilotzeko operazio asko izan baitira. Hala joan zen martxoan Urruñako 2 bizilagun gelditu zituzten autoan 5 migratzailerekin batera eta biharamunean mugetako poliziak Hendaian duen egoitzara deklaratzera deituak izan ziren. Polizia San Bixintxo elizan babesbila sartu ziren migratzaile gazteak atxilo hartzeko helburarekin sartu zen tenpluan, horrek simbolismo berezia eman dio operazioari eta migratzaileen aldeko elkartasunez jarruten duten elkarteek poliziaren jokabidea gogor salatu dute. Bestelako gai batzuekin jarraituz, aipatu dugu lerraburuetan ere atzoko egunarekin Pablo González euskal kazetariak 6 hilabete egin ditu preso eta inkomunikatutan. Joan den otsailaren 28an Polonia eta Ukraina arteko mugan atxilotu zutenetik Oihana Goiriena atxilotuaren emaztearekin hitz egiteko aukera izan dugu gaur adi.
6 bete daroaz preso, segurtasun goreneko modulu baten eta inkomunikatute. Eta bizen bitxartien jaso dugu zan eskutitz bakanetan igarten dugu indarra galtzen doala. Eskutitzak aspaldikoa dira ganera. Azkaningo kolpe honegaz zelan dagoen batek daki. Susmoa dekogu eta ikarabe bai horixe ezetedan beraien asmoa, hau da, frogarik eukiez eta beran borondatia makurraraztie euren nahi dabena sinatu eraitzeko. Eskertuko genduke babes apur bat Espainiako agintarizen aldetik, baina ez Poloniantzako, baizik eta Pablontzako. Babes konsularra ezinbesteku da narren ez dalako nahikue. Hortzia Kosta Gasteizko Txiribuelta zirku eskolako zuzendaria eta sortzailea da, oso gazte zelarik hasi zen gimnasia munduan murgiltzen eta 15 urte ibili zen Espainiar estatuko txapelketetan parte hartzen eta horietako asko eta asko irabazten lesio batek eten zuen bere ibilbide profesionalan eta zirku mundura hurbildu zen. Orduan orain txikitxonek ere mundu horretara hurbiltzeko aukera izan dezaten espazioa sortu du Gasteizen bertan ikusi. Ikuskizunak eta zinema. Horretan da aditua Hortzia Kosta. Oso gaztetik hasi zen gimnasia munduan. Cecili Ugarteren gidaritzapean 15 urtez egon zen estatuko txapelketetan parte hartzen eta irabazten. Hala ere, lesio bat izan eta gero, bere pasioa utzi behar izan zuen eta gaur bere ogibidea denaren lehenengo pausuak ematen hasi zen. Nire lehen mundialaren aurretik apurtu nuen nire belaunak eta hor gelditu zen nire kirolaren abentura. Egon nintzen urte bat pentsatzen zer egingo dut orain, zeren egon nintzen 8 ordu egunero entrenatzen, olimpiadetan egoteko eta aldatu behar nuen nire ilusioa. Eta aurkitu nuen ikuskizunak eta zinema. Joan nintzen Las Vegasera eta hor egin nuen Cirque du Soleilekin castinga pasatu nuen eta hor hasi nintzen pizka bat ikuskizunaren munduan. Las Vegas bezalako hiri batean bizita laster konturatu zen zer zen benetan egin nahi zuena. Cirque du Soleil egon nintzen 5 urte eta nengoen bizitzen Las Vegasen eta konturatu nintzen hiri hori ez zen niretzat. Etortzerakoan hasi nintzen lehenengo ikuskizunak egiten eta batean nire kidea etorri zen, proposatu zidan zerbait egitea leku honetan. Eta, ailegatzerakoan ikusi nuen oso klaro. 180 ikasle eta 7 irakasle ditu zuzentzen duen Gasteizko Txiribuelta zirku eskolak, eta bertan bere ilusioa eta pasioa ikasleei helaraztea du xede bezala. Niretzako ere bai da ikustea hemen Gasteizen nola sartzen da zirko mundu hau hirian. Zuk ilusio bat badaukazu edo zerbait espresatu nahi baduzu, aurrera egitea. Neurtu behar duzu non zauden. Hemen ezin dut egin ikuskizun bat 50 artistekin, eszenatokia supera handia, garestia. Zeren publikoa txikia izango da. Ikuskizunen munduak dituen mugak zeintzuk diren ezagututa, Hortzik zirku ikuskizunen etorkizuna positiboa dela antzematen du. Izan ere, aukerak badaudela onartzen du, beti ere oinak lurrean izan da. Gasteizen momentuz motz gaude, baina Bilbon leku gehiago daude eta hasi dira masterclass egiten eta hau hasi da, umeak hasi dira, batzuk jarraitzen dute eta horiek bultzatuko dute dena. Bada, asteleko kontuak horrela heldu da albistegiaren bukaera gaurkoan Arrasateko Deskontrol taldeak hainbat lagunekin batera ondutako etxera bideokliparekin agurtuko zaituztegu. Beraz, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.6 ondo izan eta bihar arte.